Bizikidetzari egindako ekarpenak aitortu dizkiete sari honen bidez 51 biktima sarituei. 3 programa desberdinetan parte hartutakoak dira. Adi-adian izenekoan, biktima hezitzaileen programan eta Irlandako Glencreen alde bateko zein besteko biktimak elkartu zituenekoan. Banan-banan jaso dute saria. Guztien izenean 5 hartu dute hitza. Aztea da mespretxurik krudelena. Pili Zabalak esan du, orain bakeari oinarri sendoak jartzea tokatzen dela. Denon arteko memoria adostea. Hau da, bakea blindatzea. Egunez egun biktima bakoitzak bizitzeko egiten duen borrokaren balioaren aitortza dela sariago esan die lehendakariak eta empatiarako erakutsi duten gaitasuna azpimarratu. Saritutako pertsonak erakusten digute gizakia gai dela esperientziarik bidegabeena ere solidaritate, gizatasun eta bizikidetza bilakatzeko. Biktima hauek erakutsi duten jokabidea eredugarri dela ere esan du. Jonan Fernandez bakegintza eta bizikidetzarako idazkari nagusiak giza eskubideak elkar bizitzaren oinarri direla esan du. Giza eskubideen plazan dago lekua guztiontzat. Elkarrekin bizi izateko topalekua. Iraganaren errebisio kritikoa egin beharra ere aldarrikatu du. Adostasun sozialaren ardatza, gure bizikidetzaren irainari, orainari eta geroari heltzeko.